Hemen basadun partikula bat A zabalerako dimentsio bakarreko potentzial osin infinituan dago. Beraz, hauze da daukagun tartea, non potentzial osina definituta dagoen. Beraz, ikusten zuen nola jatorria A biren puntuan daukagoa. Zerotik ara dijoa. Eta hasierako win funtzioa ondorengoa du. Oda, ematen diguten, hementxe dugu. T berdin zeruan daukagun win funtzioen adierazpena ondorengoa da. Oda, berdin sinu pi x izatia bider bat gehi bi kosinu pi x izatia. Zein da 0 eta biren tarte honetan partikula aurkitzeko probabilitatea, baina denboraren funtzioan eskatzen digute. Bueno, orduan, lehenengo eta bain azpimarraia dana, hementxe daukagun sistema da, dimentsio bakarreko potentzia osin infinituan dugu. Orduan, horako sistema batean egonda, burura etorri bartzaegun lehenengo gauza da, zeintzu dien potentzial osin infinituaren kasuan daukagun bai autofuntzioak eta autobalioak. Hori da buruan eduki behar dugu. Zergatik, ze lehenengo eta bain probabilitatea, tarte honetan egoteko probabilitatea, kalkulatu behar dugunez, eta gainera denboraren funtzioan kalkulatu behar dugunez, lehenengo eta behin egin behar izango duguna izango da gure win funtzioaren denboraren garapena atera. Nola egiten dugu hori? Horretarako ezinbestekoa dugu gure hasierako win funtzioa garatu egin behar dugu daukagun oinarri honetan. Eta horretarako ezinbestekoa dugu hementxe daukagun garapen hause egitean. Hementxe agertzen den win funtzioak potentzia osinaren autofuntzioak diren. Eta guk beraz, kalkulatu beharko ditugunak izango dira hementxe agertzen diren koefiziente horiek. Eta koefiziente horiek kalkulatzeko hementxe daukagun integral honen bitartez kalkulatzen ditugu. Hau da, eta era horretan, hori horrela izan da, honek izango duen denboraren garapena kalkulatzea oso erraza izango dugu. Ze bakarrik egin beharko duguna da, gure potentzial osin autofuntzio bakoitzari jarri berari dagokion denboraren garapenarekin lotutako esponentziala. Eber minus i, en esati h barra bider t. Hori bai, horretarako ezinbestekoa dugu garapen hause egitea. Baina garapen hau egiteko ez da horren zaila gure kasu honetan, ze ikusten duzuen ez ia badugulako, hementxe agertzen diren funtzioak dugulako ja potentzial osinaren infinituen agertzen diren autofuntzioak. Hau da, agian hobeto ikusteko egingo duguna izango da honen garapena edo biderkaketa jarriko dugu lehenengo hobeto ikusteko. Bueno, lehenengo eta bain, hau pixka bat gorago eramango dugu. Beraz, hementxe dugun hasierako win funtzioa, hause dugu, x t berdin zeroan, egingo dugu biderkaketa, beraz daukagu alde batetik sinu pi x zatia, gehi bi aldiz, sinu pi x zatia, bider kosinu pi x zatia. Baina, alde batetik hau ja badugu, psi bati dagokion win funtzioa. Eta hementxe duguna, sinu angelu bikoitzaren sinu bezala jar dezakegu. Hauze dugu berdin, sinu bi pi x zatia. Eta hauze dugu berez, ikusten zuenez, psi biri dagokion ekarpena. Orduan, hau jartzen badugu, txukun jartzen badugu, nire horrela gustatzen zai jartzea, jarriko dugu psi bat eta psi biren funtzioan jarriko dugu. Orduan ikusten duzuenez, hementxe daukaguna da psi baten proportzionala dugu, hementxe agertzen delako konstante hause agertzen ez dalako hemen, eta beraz hori kontutan izan da, hementxe daukagun adierazpena beste era honetan jar dezakegu. Erro a zati bi, psi bat izango genuken, gehi, berriro gauza bera gertatzen zaigu hementxe, hau da psi biren proportzionala, ze hementxe aukertzen den konstantea berriro agertzen ez dalako. Orduan biderkatzen badugu a zati biren erroa, bider psi bi, orduan sinua bakarik geratzen zaigu. Orduan ja badugu ja garatuta zein den gure win funtzioa, potentzia osinaren infinituaren funtzioan daukagu. Hori horrela izan da, gauza bat probabilitateaz galdetzen digutenez, gauza bat kontutan hartu behar dugu. Honekin dentsitate probabilitatea kalkulatzeko, hau da honen modulo enkarratua dentsitateen probabilitatea izateko, lehenengo eta behin hementxe daukagun win funtzioa normalizatuta egon behar du.
Eta garapen hause horrela izan da, ordan nola normalizatzen dugu, beraz. Gertatu behar dana, ondorengoa da. Gertatu behar dana da, egin beharko duguna izango da, honen uin funtzioaren modularen karratua, integrala kalkulatu, kasu honetan integrala egin behar dugu 0tik eta a tartean, zer beste hortatik kanpo 0 dugulako, beraz, egin behar dugu horren integrala ikuste normalizatuta dagoen. Baina horretarako, honetarako erabil dezakegu hementxe daukagun funtzionen adierazpen osoa, eta horren moduluen karratu, eta hori egin dezakegu, eta horren integralak, edo erabil dezakegu hementxe daukagun uin funtzioa ja ortonormalak direla erabil dezakegu. Eta horretan hementxe agertzen den integrala, beraz, hau, azken finean, hau egitea, hau da, kasu honetan daukagunaren berdina dugulako, hau egitea oso erraza geratzen zaigu. Ze hau izango litzateke, psi batekin duen koefizientearen modularen karratua, hau da, a zati bi, gehi, psi birekin duen koefizientearen modularen karratua, hau da, berriro, a zati bi, beraz geratzen dena da, a, beraz ikusten duenez, ez dago normalizatuta, beraz uin funtzioa normalizatuta egoteko, hementxako uin funtzioa normalizatuta egoteko, biderkatu egin behar dugu hementxako uin funtzioa, bider basati erro a. Beraz, normalizatuta geratzen zaigun uin funtzioa, hasierako uin funtzioa, ondorengoa dugu. Basati bi, psi bat, gehi, basati biren erroa, psi bi. Beraz, ikusten duzuenez, e bat eta e bi. Neurtzeko probabilitateak berdinak izango lirateken bat biren. Bueno, orduan ja normalizatuta daukagu, beraz emetik kalkulatzea edo ateratzea zein den uin funtzio honi dagokion denboraren garapena oso erraza dugu. Horretarako, bakarrik jarri behar dugu, lehen esan dugun bezala, bakoitzarik psi bati, jarriko dugu egokia dugun esponentziala, eber minus i e bat zati h barra biderte, eta besteari ere jarriko diogu berari dagokiona. Eber minus i ebi zati h barra biderte. Eba eta ebi lehen aipautako autobalioak ditugunak. Eta, ja, uin funtzioen denboraren garapena, ja, kalkulatuta izan eta gero, oraintxe zuzenean, egin behar duguna da, kalkulatu zein den probabilitatea, probabilitate dentsitatea, partikula 0 eta a zati biren tartean aurkitzeko. Eta izango dugu integrala 0 eta a zati biren tartean uin funtzioen, kasu den denbora hemenpekoa den uin funtzioen modularen karratuaren integrala. Beraz, hau da egin beharko duguna. Eta horretarako hainbat ekarpen diferente izango ditugu, horren modularen karratua egiterakoan hainbat ekarpen diferenteak izango ditugu, eta esate baterako lehenengoa izango dugu ondorengoa. Integrala, psi batekin lotuta dagoena, 0tik a zati bira, psi baten karratua, gorazazue psi bat eta psi bi, psi n orokorrean errealak direla, horregatik jartzen dut psi baten karratua, diferentzial x, gehi bat zati bi, integral 0tik a zati bira, psi biren karratua berriro diferentzial x, bi hauek denbora independenteak dira, esponentzia bat besterekin kantzelatu egiten direlako, hori alde batetik, erau bestaletik agertzen da, ja termino gurutzatuak eta termino gurutzatuekin doazenak ondorengoak dira, 0 berriro eta zati bien tartean, psi bat, psi bi, diferentzial x, eta denboraren ekarpen ematen duten esponentzialak, i bat minus e bi, zati h barra c, gehi i e bat minus e bi, zati h barra c. Bueno, beraz, hemen txakartzen integralak egin beharko ditugu. Bueno, lehenengo eta behin, hasiko gara emeko integrala egiten, lehenengo eta behin, emeko integrala izatez ez dugu egin behar. Segu badakigu, uin funtzio psi baten modularen karratua 0tik ara, ortonormala denez batekoa dela. Gainera hause, da bikoitia da. Beraz, 0tik a zati bireko ekarpena eta a zati bitik arako duen ekarpena berdina dugu. Orduan, erdian dugun ekarpena izango dugu erdia, beraz, honen interla ez dugu egin behar, hau dugu bat biren. Gauza bera gertatzen zaigu beste honekin.
arrazonandu berdinare erabiliz, honen integrala dugu baita bat biren. Gero, hemen ezin dugu horrelako arrazonamendua egin, hemen bai egin behar dugula integrala, kasu honetan ez da horren zaila egitea, hemen dugu bi sinuen biderkauraren integrala dugu, eta integrala hori egin ezkero, ateratzen zaigun balioa da lau zati iru pi. Eta azkenik bestaletik, hemen txagertzen den denboraren ekarpen ematen duen adierazpena, ala bi esponentzia horien batura zati bi egin ezkero, hori dugu kosinu geratzen zaigu. Kosinu bat minus bi zati h barra bidarte. Bueno, guzti hause kontutan hartuta, beraz geratzen zaigun adierazpena, probabilitatearen adierazpena ondorengoa dugu. Probabilitatea 0 eta a biren tarte horretan aurkitzeko probabilitatea ondorengoa dugu. Bat zati lau, gehi bat zati lau, dugu hemen bat zati bi, gehi daukagu hemen lau zati iru pi bider kosinu bat minus bi zati h barra biderte. Beraz, lortu dugu, eskatzen diguten adierazpena lortzea, ikusten duzuenez, nola kosinuarekin, probabilitatearen ekarpena, beraz, aldatzen dijoala eta ostilatzen ari dela, balio honena bat biren balioaren inguruan.